hausnarketa bat irakurriko dizuet euskaraz. Eta nire poemekin, badira asperrarazten duten poemak, ez dutelako jausera jaten. Usainik gabeko loreak dira, uri gabeko anekak. Eta hala ere, badira bertze batzuk, ariman ezpatako lira bezala sartzen eta ondoratzen direnak. Batzuk egiak erraten dituzte, sentimendu sakonak, eta bertze batzuk buskeriak, ahmukeriak, azalkeriak, azala ere zergatzen ez dutenak. Eta horrela liburutegietan milaka eta milaka artean, gezurrean eta egia merkeak bilatzen dira. Zen eta inoiz irakurri gabeko poemarik handiena norberarena da. Bizi izandakoren poema vitala. Gainerako guztia errautsak, zitzileriak, amiskeriak, irudikeriak. Eta nire poemekin ez dut atsegin eman nahi. Hau soilik da nire lorena, hauek nire petaloak. Zure arimaren aitzinean irekitzen eta zabaltzen. Naizen bezala eskaintzen naiz.